Zer gertatzen ari da herrietako komerzio txikiekin? Hauxe bea, aiztezel alde batea beira, eta alokagai. Beste aldea, salgai. Beste aldea, taolako kartelak alde guztitan. Eta zer egiten ari dira dendak bizirik irauteko? Enekori galdetuko diogu. 27 urte bai doa, buru belarri, denda aurrera eramaten. Kaixo launak eta Eneko Arroarrena, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, Erki. Dena ongi? Oso ondo primeran. Bueno, horeretan denda badakazu, ezta? Bai. Senpelar kultur denda, eta malabarak iten aizea hoi martxan jarraitzeko, ezta? Beti, burrukan, eta... Eta burrukan. Eta jarraitzea hola, Hor gaude egurra ematen, 27 urte eramatzagu, eta oso pozik, oso pozik. 27 urte? Hasieratik zaude? Bai. Zer hasi zinean, 5 urtekin lanian, o zer modatut azkazu? 15 urtekin ezin. 15 urte txokin? Ez nuna ikasi, hola ikasi Vale. bai ikasi ez, eta itak esan zian, zerbait inbarrezu, ikasi, holana, eta zen, oazen astea. Lana. Eta aitakin sartu ginen, anaiakin ere, eta obra egin genuen, eta hor dalmat. Eta hor, Dena, buena arte, buru belarri, ezta? Eta bain online daukagu, bidea, eta oso ondo, bakizu jarri batzea pixkat... Bai, tendentzi berritaran sartu, bestela dendak bertan bera gelditzen dira. Bestela... Bueno, guantxe garatuko du zertan ibiltzen da, ikusiko zuen ze gauza txukuna egiteitun, eta era berian, zeingo deu, itxaska horra, Galiziarrerara, enoki batzukin, eta emulsio txiki batekin lagungarri. Ados? Primeran. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Eneko, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa biliko gehan, errezeta hoiteko garaian. Da, esan dizueten bezala, ingo deuna da itxaska horra, Galiziarrerara. Nola ingo deu? Olarruak indaitean bezala. Ingo deuna da, patata, porrua eta tipula egosi, beste kasuela txiki baten eba, ingo deuna da, itxaska horra, pusketetan jarri, eta egosi, eta gero ingo deuna da, plateraratu, patata spin, porru pixkat, tipula, jarri itxaska horran pusketak egosita, eta gero, piperrautza eta olioa botako jau. Eta hori izango gaurko plateran oinarria. Eta lagungarringo izki jau pare gauza. Hemen dazkau perretxikoak, enoki perretxikoak deitzen dianak, hemen dakau arto refinatua, gero hemen dakau baratzuri hautza, piperrautza eta pipermina txikituta. Honekin, tempuratxo bat prestatuko deurakin, enokiak ingoitugu pusketetan atea, banaka ez, bestela txiki geratuko jagola. Txortatan ateako ditugu, txorta horiek tempurati pasa, prejitu eta lagungarri jarriko ditugu. Eta hori gutxi balitz, ingo deuna da hemen emulsio bat. Ingo deuna da baratzuria labian erre, behin erreta da honean, ingo deuna da mamillatea, eta mami horrekin, piperrautzakin, esnegaina eta olio virginakin, emulsio bat ingo deu, baita ere lagungarri jartzeko. Ados? Primeran. Txura hona? Ja gozia sartzen izetan. Zukalde zemuz moldatzea aiz? Bueno, zerbait dezaket. Lagundu pixkat. Bueno, nire ingotena da, arraia garbitu, eta bara eski hauek egosten jarri. Eta bitu, patata hori egosten jarriko deu, zurituta. Venga, primeran. Venga, horrekin jarriko gea, eta baita ingotena da, behitu, hemen, ontzitxo batian jarriko deu, ja, batzu ja, txilarrezko papelian bilduta, eta ingo deuna da, ja labian sartu, erretzea, bale? Hau, behitu, nik aurringoet, bakarrikan, eta pena emateu labia piztia, holako bat erretzeko. Baina adibidez, ni txaska horren burua gordingoet, gaur gabian labian erretzeko. Adibidez, buru hori erretzea sartzen deunean, labia piztu, eta aprobetxatu, bio hiru buru erretzeko, eta hola urrengo eguneako, bio hiru eguneako, erreta azkau buruak eta aprobetxatu alditugu. Ez badeura beliber, olioak inaztu, izoz gailuan sartu, eta gero dakau prestatu eta baratzu ja nahi deunien erabiltzeko. Urrengo egunako, bai, primeran. Hau, martxan jarrita, mingaina eman berdi gure bai, laban nahi, eta mingaina bai, bale? Zuna. Hemen, zuri gailuak inobeto? Bai, primeran, hobeto, bai. Venga, oso ondo. Ontzi pare bat ateako ditut, urakin jarri, eta martxan jarriko geha. Bueno, kontatu, horeretan zaude, ezta?
Horetetan, Bai. nuntzaude zehazki kokatuta? Ba, horetan Nunda zure denda? Alamedan, taberna guztiak, bueno, agian zuk izautzen dituko zure tabernak. Bai, hemen kontatu jendia, hola, nunda hon zehazki. Hor, alamean gaude, taberna guzti onduan, eta hor gaude. Osea, alde zarrian erdian, Bai, ez da? plaza erdian, denda txukuna da, 220 metro izango ditu. Galanta, ez da? Eta, bueno, hasiera batean liburuak eta zedeak saltzen genituen. Vale. Eta erdia. Eta azkenean, zedea badakizu pixkanaka, joan zen gutxitzen, eta azkenean, kendu behar zen genitun, eta moldatu... Ez da, CD bat ere guain? Bai, baten bat, bai. Baten bat, bai. Ez, oso famatu dena, zetak edo... Vale. Benito Lertxundik atea du berri bat, eta holako gauza punteroak, bai, normalki ez. Normalki ez, vale. Eta ze hori bertan bera gerditu da, zedian eta azkenian Spotify eta bestiakin eta... Dena. Nola, bai, edo zeinek ja bere MP3-an sartzen du historiak eta azkenian... Eserrez, zero. Eserrez, Zero, ben, zero da, 0. Orduan jarri barzea, eguneratu barzea, eske bestela geltzen barzea atzeratua ez doa aurrera. Osea, klienteak esaten dizute, ze euki behar dezuen da, esatik askotan galtzen dizute, eta hor da, zuk lauren barzea, eta gau, eta bueno. Zerren gatik aldatu zuen, guen musika zedeik ez da, bueno, bat esan dezun bezala badao, zer topatuko deu zure dendan guain? Zerrek harrapatu duru zedien leku hori? Nik uste joku esitzaileak. Joku esitzaileak? Bai, segatik, gaur egun badakizu, bi alaba ditut, eta mobilakin, eta mobilak kendu bat zaizkie, porque eske daukate engantxe bat, guk ere daukago engantxea. Guk pistona, eta behiak gure atzetik datoz. Eta, karo, behiak ikusi egiten dugute gure ikusi. Eta orduan, joku zitzileakin dutena da ondo pasa, eta disfrutatu. Zagartzen da, joku zitzileak nik ulertzet, gurasoak, ez dutela egunero etxian egon aurrakin denbora guztia, baina joko zutile bat ez da bakarrikan zuk aurrakin jolasteko. Beak jolastu dezake eta oso ondo pasa dezake, eta gainea... Eta gainea, ez iten dizu, ez dizu apantai auta guzten, eta... Denbora kalidadezkoa. Garatu iten dugu gure... Denbora kalidadezkoa eta buruakin lana emateko buruai. Ez que bestela, egoten mazia, hola, pantaiakin. Hola, aurra gote madia ez dute zer ikasten, eta orduan, nik uste arazoa dagola, eta hor gaude egurra ematen, jendia hasi da pixkatu lertzen pixkanaka. Bai, zorionez, bai. Eta ez ikasi eta ez duela ikasten, baizik eta atzea pauso asko iteituzu, zeratikan ez teu ikasten, baina gainea pazientzia ez dakau gero, eta gauza asko katzea iteigu, ez da? Denak, bata bestiara ematen du. Gero, pista, buruko mina, nekia, zenba gauza tortzen dian horren atutik, ez da? Totalmente, eski hola da. Eta hori gu kontrotu bergazetik, gu ere dago engantzatu askotan hartzen dugu ziten dugu, eta lehen goza mobila hartu, eta netzako ez da... Gure bai jarri dugu ja, normal, etxea eriztelenean, telefonua, baldan, pum, ateatzen zen erabiliko zu. Niko egiten dute, etxe iristen eiz, normalki, pum, jartzen demo gabien, eta esan dut. Baina gero izputuan juten eiz ikustea batzutan. Bai, batzutan bakarrik. Kajoen la amar, zate katxiz la amar, Hori da engantxea. Kendun behar du, Eski hori da engantxea, eski hori da brutala. Bai. Osea, no eramaten gaitu, ez da, osea, eta bueno. Baina, bueno, ondo, eta joku ezitzaileak, ze joku topatuko ditugu zure dendan? Urte denetarik, izan ditzakezu, 2 urtetetik aurrean naezuna, osea, 1 urte arte. Monopoli, adibidez, Monopoli eta olako. Monopoli ere, baina gaur egun asko aldatu da, ez da olako joku, gero esplikatuko izu badukat horrekarri dizut ikusteko, eta da adibidez, egiten dizut, daukazu 60 nivel desberdin egiteko, eta pixkanaka joan barzea osatzen, eta azkenean jolasten zaude erronka bada, eta zuri buruak lan egiten den orduan superpolita da. Eta erresa da, eta gaina ez da kuborrobi ez dezula bukatuko. Hori logikak eramango dizu bukatzea. Egiten, jende askok ez daki ze joku polita dozten, eta erakuste diotenean, esaten, ostras, ze gauza ona, ez da? Ze ona. Eta zezan behar nizun, adibidez, joku hori guztiak, etxe berdinekoa dira, etxen batekin iten dezu lana, oso garrapatzen dituzu leku desberdinetatik, edo? Harrapatzea dituki ezberdinetikan. Bai, asko ere ditugu Dillekoko markakoak, zatik oso ona da, Dilleko marka oso kalidade ona dauka eta presio oso ona, eta iezateko gaur egun, online bidean hori ekidegun, oso etxean jartzen dizugu egun bat bestera, osea, horregatikan oso ondo. Orduan, onlineekin lan asko iten dezu, leku guztita da izte zeate historionekin? Online eskatu, eta etxean jo bialtzen dezu. Horrek gaur egun nolako gauzak bihar dira, ez da? Jendea etxetik ite ditu erosketak, ez da? Bai, asko, hola da, jendeak nahi dutena ja, oain, eta gaur, orduan, hortara jarrega. Esateko zondo, dendan ere jende asko etortzen da, baina ezkere, imaginatu, jende bat ez etorriko Orditzetikan o Bartzelonatikan ez etorriko guderan dara, orduan sartzen da weben ikusten du daukana, eta urrengo gunean etxean dauka. Eta beti, oparitxo batzu esatzen ditugu normalki. Piskat desberdintzeko
beste txektatik edo beste salmentalekutatik. Bai, ala da. Eta, adibidez, ze joku oparitzituzue, o ze motatako jokuak bialtzituzue opari gisa? Imaginatu, margo batzuk adibidez. Ola, eta retoatean entortzen dira 10 margo, eta olako gauzak, edo popi bat adibidez ere. Edo, ezakit, depende gauza asko erosten ditut, nik ere klientei oparitzeko. Vale. Eta ez ditu esan, 3 liburu egin ditut. Liburua, idazlea zea edo ze liburu motain dituzu? Bai, 3 liburu. Idatzitut Burandi eta erraldoien inguruan. Hope, ona. Ze arradan festetan, erraldoiak burua hondik eta olako historik eta emateure ez galtzen, baina emateo, bai, gure gehiago gustatzen zaizkulo Amerikan uan festak gure gauzak dianak baino, ez da? Hola, zein zen, hain dela urte batzuk, ez nun inoiz idatzit ezerrez, baina ikusi nun, zer gertatzen zen, aur batzuk bildurra zaukatela Burandi eta erraldoien inguruan. Bai. Eta ez dakiz nolatan hola hasi nintzen, zain, josatik ez idazten zer gertatzen den. Eta hola hasi nintzen, eta 3. liburu idatzi dira, eta oin 4. dago. Bueno, eta liburua pentsatzen dut horrek arrituzunak diala, ez da? Bai, hortxe dozte, bai. Ea, kutzi, haber, zein da aurrena intzen duna? Aurrena, genuna, hau da. Maialen eta Xanti lagun artean. Vale, hartu, eta ea kutzi guri, bai. Venga. Eta, ze topatuko deu liburu hortan? Ze topatu, Kriston Marrazionak, mezu hobea, eta... Marrazkilaria ere basea? Marrazkilaria ez, marrazkilaria Julen da. Julen da marrazkilaria. Julen lagun bada, eta gurekin egiten du lana, eta bea oso nada, egiten ditu gauzatzuk, nik ez dut ezkengo 20 urteetan marrazkiola egiten, hori pixka jaukin bihar da barruan, ez da? Bai. Eta bueno, hola hasi ginen, eta hor da magu. Lehenbizi ginen Ureta Errentarikoa, gero ginen Donostiakoa, da Bidasoko txarangarekin dantzan, eta guain azkenekoa, hemen Donostiko erraldoiena. Eta zer da, liburua komiki bat bezala edo zeto batuko dugu barruan? Adibidez. Mira, ze marrazki politak, Edo, tore, Donostia zotu. Dana ze, hori, baina ordena horrez, eskuzina ordena gaiuz. Ordena gaiuz. Ze, ona. Edo, tore, egun komikiak bezala dira, ez da? Umentzako ipuntxak edo... Aurrentzako, bai, oso infantila da, eta iazateko oso posik. Zenbat urteko umentzako da? Hasi berrientzako, irakurtzen hasten dianentzako, edo zenentzako zuzendua da? Orden harrapatu dut, da 2 urtetik aurrera, eta gero ere 5 urtetatik aurrera ere, esatiko hor hasten dira irakurtzen orduan behar dute letrak izatea haundiak eta garbiak, eta orduan horren fokatu nahiz ere. Hasten den irakurtzen, hor ere irakurtzeko behaik. Ze ona, eta hori nundik anatea zaikiri arte hori barrotik antze. Dendan nahi beste mora... Bai, dendan ikusten nun segartzen zen, bakizu segartzen zen, nik biala baditu, eta joaten nintzen buruan ditat ikusten nun, Kriston bildurra zaukatela aurrak burua hondile eta erraldoi. Eta nola, esan nun, zatikan ez dut idazten zein barote gurasoako, ez eramatea hola gurasoa buru hondita, eta benga jarri hor punte, karo, hor maskuinekin ibiltzen dira, eta azten dira, pin-pan jotzen orduan, hor bildurtzen dira orduan, claro. Eta hola hasi nintzen, eta biren unagon. Ze ona, eneko. Eta, adibidez, batetik bestea, geho askarra zizinean, horri bakarrak hasta eukizun, dezen, venga, bigarrenak inaziko nahiz, arrakasta, bai, saltzen dira, baina zaila da ere jendeari hainbeste iristea. Baina bai, saltzen da, baina ezkenean poliki dijoa, ez da derrepente bum bat ematen dura saltzen dituzula ez baten da poliki saltzen, eta jende izketan azten da, bat abestia, eta... Noiz zintzen una aurrenengoan, zenbat denbora dakaia? Honek izango ditu 6 bat urte hola gutxi dara bera, 6-7 urte. 6-7 urte. Eta honek urte terdi hola, eta honek atera gabon hauetan. Ona. Gabonatan. Ja aurrengoa idazten nahiaiz? Idatzita dago. Eta marrazkilaria hor dabil, topera ja. Hor dabil topera. Egin esateko, bai, oso posik. Eta badakite bai gero figuratxo hauek bai, dendan saltzeitu zula, ez da? Erraldoitxuak eta burua hondik. Gomazko egina dira, eta bilekor simulazioan jolazte dute txian, eta oso posik. Toki guztietako erraldoia ditugu. Bai, Irun, Lasartean. Nola da, bestia, Bergarako Felix nola dira, txikila, hola, honea torrizian. Bai. Eske hua da erraldoia baino, dia, ipotxak bezala, eta bat Felixena zan, eta bestia guen ez etortzen, baina ze politak zian. Zian erraldoia baina, hola, burue handiakin,
eta pertsona normalian jarri da, eta oso Ba, xelebriak. buru handiek izango dira, Bai, ezta? eta beek erregalatu zizkien bi, eta nire ume jolasten duen behaiekin. Gauza, gaur ere etxera emango dituzu. Bai? Hombre, noski. Ona. Bai. Zu sinatuta utzi, eta gero hemen, jungo geha txandatzen, da batetan, ume asko hemen etxian, da jungo geha txandaka. Bueno, hemen indeuna da, lehendabiziko urratza eman. Arraianik garbituet, gero hemen egozi txiki bat eman, eta platera hartzeko. Guen hau itxaldutakat, bukaeran egoziko do, epele-epelen jartzeko. Hemen patata, tipula eta porru ere bai egozten dakau, eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo geha. Jungo geha, Santo Remedio jatetxea, eta ikusiko zuen zetako eharrakit dituen. Eta gaurrin duena, txapelak entzekua, arraia eginda. Oazen ikustea. Hau bai, Joseba, eguerdion. Bueno, Eugenia eta Ibai gara, eta gaur hemen Donostiko Aldezarren gaude, Santo Remedion, Mexikoko zaporerik onenak dastatzeko. Ongi etorri? Mimila mazazpian, Mexiko hiriak astindu zuen lurrikaren ondoren, Manuelak Donostian zeukan gozotegian egiten zituen pastelak, takongatik aldatzea erabaki zuen. Egia esan, kaltetutako familientzako dirua biltzea zen ideia, eta horren ondoren, takeria bat irekitzea erabaki zuen. Eugenia etortzen da gero, eta, Eugeniarekin batera, bi emakume hauek ilusio handiarekin ekin zioten proiektu honi, Donostira mexikar zaporeak eskainiz eta ekarriz. Santo Remedio nahiko esamolde ezaguna da eta ohikoa da Mexiko herrikulturan, ezta? Manuelaren amonak asko esaten zuen esaera hau, eta berez, arazo edo min bati aurkitzen zaion konponbidea da, eta hori da, tabernaren edo takeriaren izena. Santo Remedioaren berezitasuna eskaintzen duten janari eta edariz eskaintza zabalan aurkitzen dugu. Dauzkagu tako anitzak eta baita ere edari eskaintza oso handia. Adibidez, mitxela dauzkegu, gero mezkal tipo edo mota desberdinak aurkitzen ditugu eta baita ere tekilak. Hilero, tako berri bat sortzen dute. Takoetan erabiltzen dituzten saltsak ere etxean egina dira, eta pikantea gustatzen bat dizu, animatzen zaitut probatzera. Gero sarrera batzuk ere badaude, totopoak edo frijoleak, babarrunak ezagutzen ditugu modura, baina bai, eskaintza nahiko zabala daukate. Santo Remedion eskaintzen diren platerrak eta takoak ez datoz leku zehatz batetik, Mexikoko leku zehatz batetik, baizik eta leku ezberdinetatik. Daukagu pixka eta pur bat denatik. Esaterako, iparraldetik daukagu Baja California delako takoa, arrain takoa da, eta gero erakutsiko dugu bere elaborazioa edo preparazioa. Gero, Mexiko hiritik daukagu Suadero eta Pastor, oso ezaguna direnak, haragitakoak, eta hegoaldetik edo Yucatan eskualdekotik daukagu Cochinita Pibil. Ikusten duzun bezala, tabernan daukagun dekorazioa nahiko berezia da. Daukezu oso informala, kalekoa, oso koloretsua, eta horman ikusten ditugu marrazki hauek, azken finean Mexikoko artistetan inspiratua dago. Baita ere, erabiltzen diren koloreak, Frida Kahloren etxe ospetsuan aurkitzen ditugu, bai indigo urdina eta terrakota koloreak. Eugeniak berak marraztu ditu, eta bezeroen artean arrakasta asko daukatez, oso polita dira eta deigarria dira. Hementxe Anarekin gaude, gure sukaldaria, eta berak lagunduko digu gaurko takoaren elaborazioarekin. Tako hau egiteko daukagu Kantauri itsasoko legatz isatsak. Eta egiten duguna da, isatsa hauek sartzen ditugu irin eta garagardo nahasketa batean, eta horrek egiten du tempura moduko bat. Eta hori egiten da, 3 minutuz, 180 gradutan frijitu. Eta horrela frigitzen dute, barruan legatza mamitsua gera dadin.
Baja Kalifornian arrain asko aurkitzen denez, ganbekin hasi zan kontua. Eta geroxeago arrain frijitua ere onartzen eta sartzen hasi ziren. Hemen oso arrakastatsua da. Gainera, gure arraia Bretxako merkatutik ekartzen digute, eta alden moduan bertako produktuak eta kalitateko produktuak erabiltzen ditugu. Tako hau nahiko ezaguna da bere freskotasunagarengatik, baino ere bere mexikar zapore autentikoengatik. Itxasertzeko eskualdetan ezaguna da, baino Mexiko osoan jaten da, gaur egun. Elaboraziorako erabiliko ditugun tortillak oso bereziak dira. Dauzkagu arto normaletik egindakoak eta arto urdinetik egindakoak. Eta artoa dago nixtamalizatuta. Oso landuta dagoen arto bada. Eta orduan, takoa montatuko dugu. Legatz isatxa dauzkegu, tortillan jarriko genituzke, azalore eta azeneariarekin batera, eta gero, etxean egindako chipotle maionetxa saltsa gehituko genuke, eta bukatzeko, ozpindutako tipula gorriarekin. Eta gero, osagarri modun dauzkegu beste bi saltsa, etxean egindakoak ere, nahiko pikantea dienak. Bat, morita eta bestea habanero txileekin egindakoak. Eta batez ere, habanerokoa da oso pikantea. Bale, Joseba, hemen daukezu Baja Kaliforniatakoa, gaur prestatutakoa, eta hemen itxoengo zaituztegu, nire zutenen, Santo Remedion, Donostiko Aldezarren. Agur! Gora Baja Kaliforniako tako hori. Ai, ama, ze gauza ona, Bai. Arrai horrekin tempuran pasata, eta gero barazkitxokin, da, pickles oiek, eta aize gauza goxua. Mila esker kuadrilla, eta jarraitu horrela. Goxatzen, da gudan hori goxatu arazten, ez da? Bai, hola xe da. Gurean jarraituko dugu. Hemen txepata eta porro gila egozitazkau, zua jetxindet, ez deseiteko, eta gero arraia egoziko dugu. Baina dut da bizi, jungo gara behitu. Mendikan, zua iskak preparatuko ditugu, esan dugun bezala, bale? Orduan, betu nahazu, mostu hemendikan hola, txorten guztiak endu, eta gero multzotxuak ateatzitugu horrela, bale? Adibidez, Boseikoak hola? Bai, bosei, hola, multzotxo batzuk, eta hola ustitugu, gero tempurati pasa eta prejetzeko, bale? Oso ondo. Venga, lan hori zure kontu. Venga, bai. Eta ni jungo naizena da, tempura prestatzen. Tempura prestatzeko, inbiar deuna da, hartu irin refinatua jarri hemen, piper hautza, baratzuri hautza, eta piper mina ere bai. Bueno, kontatu esan dezun bezala, lan mordo bat inberdala bai gure komertzio txikia usaintzeko, ezta? Eta komertzio gaurra eramateko, eta esaten dezun bezala, reinventatu inbiar dela, eta beti hor zaude, ezta? Sare sozialetan oso aktibua zea, jatxea bialtzituzu jokuak, kontatu nola mantendu zean hemen? Bueno, azkenean beharrak eraman horrea, nagoen tokira. Orduan azkenean lana, gero emaitzak ordozte. Orduan pixkanaka, jartzea lehenbiz Instagramek etzeken dezu, gero bidalketak, gero historiak dena landu, eta jendea izaindu. Diferentziatu barria pixka bat, beste plataforma handi. Bai. Ez dago besterik, Ez dago besterik. Hola da, zuk ondo zaintzen badezu zure mastea, zure bikotea osuna desuna, gero horre... Loriak ateatzen dira, baina bestela ez da loriak ateatzen. Klientekin berdina gertatzen da. Ez bezu zaintzen jendea, azken eziten da, Juan. Eta, bueno, Eta zer da gehiena saltzen desuna? Zeiten dezu zure bideo hietan o sare sozialetako... Joku ezitzaileak eta jokuak, konsola tipo Game Boy etorako gauzak, dituztenak 20.000 joku edo 15.000 joku. Hor ikusiet bat badaula, ez da? Erakutsi datzu gutzi hori. Adibidez. Hori nahiko frikila, historia hori, ez da? Baina, jendia asko gustatzen zaio, olako konsola bat txikia da. Game Boya eta ziana bezalakoak, ez da? Baina, 15.000 jokurekin adibidez. 15.000? 15.000, eta gaina pantaiak oso kalidade honekua da. Ope, ze hona. Eta poltsikoan, tipo mobil bat hartzekoa da. Bai. Badaude mobil handilo guain. Bai. Oso posi gaude, esateko konsolarekin. Eta, hori adibidez, ze joku mota topatuko ditugu? Pentsatzen dut, ze joku berria daude o aintzinako jokuak? Aintzinako jokua, guk esni boleran jolastu ditugunak. Eta betikoak... Guble eta Street Fighter da, hola gudak. Hasiko ze ikusten, eta horrego biziatzen pixkat, eta ikusko zu, bai? Gogoratzen dizu lehenoko jokuak, eta... Komekokos da, hola gudak, Denak, imaginatu. Hombre, 15.000, eske hon berdu bolera guztietan zeuden joko guztiak, ez da? Eske ala da, hasiko zea jolasten, eta bestia, eta hola.
Gogoraziko dizu leno ze ondo pasatzen genuen. Hori errazan egia esan, boleretan, nien nintzen hain ona, batzun bat zeuden oso biziagoak lagun batzuk, eta nik atxila, nik gustatzen zitzaiten pantalla pasatzia hor. Zeon bat gustatzen zitzaitena, zeon gure herrian, dala musika plazan onduan zeon bolera handi bat hor, eskalera jetxita, eta hor zeon joku bat, asko gustatzen zitzaiten zan, atletismo esan, eta inbiartzen nuna da... Askartasuna, ez da, Bai, askartasuna, eta ni goratzen nahi zorzela botoi bat, eta batzuk txamponak initzen zuen... Askarra mateko. Nahiko honan izan, hor nahiko honan izan. Gio, Street Fighter da hortan da, nahiko txarra. Oia burrukana ez da, bai. Ja, burrukana eta beti jipoia emate ziren. Ona. Eta, oiek ze, nundikan lortituko, nundikan etorri katxarroiek? Ba, bueno, probe desberdina ditugu, eske izan daiteke toki guztetikan, bai, italetikan, edo estatu batuetetikan, edo eske depende nundikan, lortu behar dituzu, guk iten duguna da, ez gira gelitzen guk etortzea eta guri saltzean, nik joaten eiz produktua bilatzea. Vale, hola, produktu berezian bila, desmarkatu barzea pixkat beste engatik, bestela eske jai daukagu. Eta gero badakite bai, sare sozialetan asko jartituzula, maiko joku berri eta desberdin, eta gaur egun gaina gama asko da hola, ez da? Bai, eta gaina esplikatu iten de jokuak, zatik askotan, zuri ikuste dizute jolas bat, eta zatezu, bale, pero ez, nik etetena da, esplikatu nola jolasten den, gero, gurasoak ikusteko, eta zen, jode, hau interesatzen zaite nire aurrentzako, edo ez, eta ordean ikusita, gero jendeak erosten du, esplikazioak ematen. Eta joku horiek, adibidez, nik esaten dena taleno eginan bezala, denda txikiak eta batutan, plataforma hunditak jendeak juteala erostea, gertatzen zaizu adibidez, jendeak juten dela zure dendara eta jokuak ikusi eta gero adibidez beste leku batetik erosten duela? Bueno, ez normalkin ikustet ez. Jendeak izu, zintzen badizu, hombre, batzuk egongo, dian horrezko baietz, baina zaintzen badizu, esplikatzen badizu normalki jenduk urte asko dara magu. Zorionez eta orduan etortzen da eta normalki erosten du. Bai, kliente fidela dazkazuela, ez da? Bai, herri batean gauretan, eta bueno, 40.000 o 44.000 gea, eta jendeak kanpotikan ere etortzen zaigu izugarri. Bai, Izugarri, zati jendeak ez dauka... Iparraldetik eta bolare bai etortzen zaizu? Iparraldetik ez. Ja, igual hizkuntza aldetikan igual. Bai, Euskal Herri mailan, bero, Zumaiatik, Getarit, eske, elekeitotik jendia etortzen da, elegoan etortzen Bilbotikan. Bai, Osa, eta Bilbotikan, eta bai, denan nahi zutela ikusi gutela sare sozialetan, eta desberdinak ginez, eta gauza desberdinak ditugu, orduan, jendia etortzen da, eta oso posi. Eta orduan, joku hauek ere bai bereziak dira, ez dia topatzen edo zein lekutan? Ez, vale. desberdina dira, eta... Produktore txikienak adibidez, edo... Denetari daukagu, eske dago denetarik, eske hainbeste joku doztei, jeta doztei, produktu baino gehiago doztei webean. Vale. Eta orduan, hor desberdintu. Hor ikusi baten ekarri ezula, ez da? Zein ekarri ezu, zein da joku hori adibidez? Hau da, Solojik Jubisimona. Solojik? Jubisimona. A ver nola jolastean horta, a ver nola jolastean. Game Boy hau ez deu piztuko, Hau igual gero etxe. Bestela biziatuko zea. A ver, martxan jarriko zu? Venga, zuri jarriko zu martxan. Venga, hori. Mira, hemen dituzu 60 reto egiteko, bale? Vale, osea, 60 olako daude. 60 karta dituzu, eta inbarrezu, retoak, gero eta zailago. Bai. Bale, bakaso aurra bat 7 urtekoa, hasiko zea, laukin, gero 5, 6, 7 sorti, eta guk ere jolastu ezak egorduan. Lehenbizi... Nik hau inbiardet hauekin? Hoize da, venga. Lehendabizi hori inbiardet. Vale, hoi bat. Bai, hoize berde. Hau hemen. Oso, no? Legi ja ustet. Bai. Hori ja hemen atzian ikustetola. Bai. Vale, eta laranja hemen. Vale. Vale. Eta hori ez da, Aia hasta indet? Ez. Hoi da, behak iten dizuna orduan, oain hasi barzea, zu burua lantzen. Bai. Zertan, lauki bat osatu bar dezu. Hauekin sobratzen ditukin, lauki bat osatu dezu. Vale, hor ja liau india. Laugarren nivela, eta laukia gelditu bar du. A ver, venga. Hemen sartu alda, bai. Bueno, agian gero ez da hor, ikus bar dugu, Ja, proba inbiar deu. Beste, donekin zaude? Bai, burua lantzen. Burua lantzen. Bez ikusten, no? Irudimensioetan dia piezak. Agian ez dizua. A ver, berriro hasi bihar nahi. Claro, bez? Hau zan bat. Vale, guztet beste aldeaka. Oain bai, lagun. Oain bai, primera, no. Ona, eta zenbat olako daude? 60 reto. 60. Eta laugarrena, eta ja aurrengoan ez detin, Ja, bai. 60 garrena zaila izango, ez da? Zaila da. Eta hau imaginatu, joaten mazea baskaltzea. Edo zeintokira,
eramaten jozu. Karo, enbede umiei jarri, ondo ondago bazkaltzen da, tarte bat gau, enbede jarri telefonoekin, jolasagoekin jarri eta buruan lantzen jarri, ez da? Edo piztinera joaten zea, edo dazta edo zintokira. Dudi gabe. Ratu bat, eta prime. Zenbat jolas mota dazkazu olakoak, zein da adibidez gehien saltzen dana? Hau da, nik gehien gustatzen dena, eta, gero azte virus jokoak, edo la polia tramposa, edo, edo azte izugarri pila bat. Hau da, agian nik gehien gustatzen oso erakarrekarria da, osatzen dezu, ez da zaila, eta orduan logiko joko bada, baina bukatzen dezula jokoa. Ez da Kubo Rubi bezala, ez dezula bukatzen da oso zaila dela. Hori... Kubo Rubi nik inoz ez diat asmatu, claro, tío. Bez, hori da. Nik beti, beti, lagu atzea, lagu aurrea. Bukatu, lagu atzea, lagu mateo, moitze izkitanak, aio pela jo. O YouTube, beiten da, Gatsi la mar. Zu jaiua zea Kubo Rubikin? Ez. Nola dia beste horiek ikusten dituzunak, begiak itxita eta ematen dira. Horiek laguni baldak, Horiek bost buru dituzte barruan, Bost buru, ama. Da, izugarria. Etzako, Onda. Bueno, nola zoazka horiekin. Oso ondo, pixkanaka. Ingotena sartai bat jarri olioakin, hoi prekitzeko. Vale, oso ondo. Eta ingo deuna behitu, multxo horiek, gero, hemendi pasa eta prejitu. Eta, inbiar deuna da laizter, hau prejitzen hasi. Bueno, hau berotzen jarriko deu, gio inbiar deuna da raia egosi, emulsia prestatu, eta hau prejitu. Bitarten jungo gea, agorregi jatetxera, eta ikusiko zue. Agorregin dana onda dago, baina gaur indiguen platera... Eharra, ezta? Eharra nurrengua, guazen ikustea. Eguerdion, Joseba, ni Xabi naiz, hemen gaude Antiguon, eta bain agorregi jatetxea erakutsiko dizuegu. Gorka eta Beak aian jatetxe batek izuten, eta agorregi izena bertatik handator, eta hemen Antiguon 25 urte dara matzate. Igarako poligonoan gaude, eta hemengo bezero asko azkenean langileak dira, eta eguerdian astean zehar dakagu eguneroko menua, eta gero aste bukaeretan dakagu karta eta 2 menu degustazio. Eta gero astean zehar atatzitugu pintxo batzuk eta tortilla bat ere bai. Hemen ikuste zuten bezala dakagu komedorea, eta gero tabernan dazkagu beste 2 mai, jateik posible dela ere bai. Orain dela 3 urte sartu ginen Michelin gilan rekomendazio bezala, eta hor jarraitzen dugu. Eta 2023an Beari eman zioten atentzioen esalako premio bat, eta hori azkenean pozgarria da guretzako, lanean segitzeko. Egoain jatetxe ikusi dezunez, goazen platera egitera, gure txangurro kremosoa zigalekin. Lehenengo txangurroa egosi dugu, hemen dakagu haragia, eta gero gurinarekin tipula potxatuko dugu, eta gero tomatea, ardoa, koñaka eta arraiz zopa botoko diogu sofritu egiteko. Platera urte honetan jarri dugu berria eta jendeak oso pozik dago platerarekin eta asko ateratzen da, gaina txangurroa eta zigala azkenean produktu oso nadia. Produktuak azkenean hemengoak dira danak. Adibidez txangurroa hemengo Aginagako bibero batekoak dira. Saiatzen egea guztia hemengoa izatea. Eta kagozko leitza oso tradizionala, baina gero dazkau puntu batzuk berriak esango duguna, innovazion pixkat, azkenan ez da oso sukalde zaila esango duguna, baina berriak eta egiteneak gea. Adibidez zoain sartu dugu bikini bat, panceta, trufa eta gaztarena, inoiz ez dugu hemen neuki, eta bastante ondo atatzen ari da, eta jendea oso guztua ari da jaten. Eta bukaeran, patata purearekin eta zigalekin platera bukatuko dugu. Hemen dazkagu platera egiteko osagai guztiak, eta bain platerera jungo gara. Nik ebankein ikasi nuen, grado medioa, eta gero nera etorri nintzen praktikak egitera, eta esan zidaten gehitu nahi behar nuen, eta hemen gehitu nintzen lanean, eta 5 urte da matat hemen agorregin, eta oso gustora nago, eta intentzioak hemen jarraitzeko.
Bale, eskerrik asko, Joseba. Gorkatan hemen gatzen gara horregin, zuei horrelako platerak ateratzeko. Ondo izan. Agur. Agur, Joseba. Aupa, Xabi, ze plater prestatu du? Mundiala. Oi, ama, txapelak etxeko mogu. Hora bai, Jope, hoi da daztatzea kumbiar detela ni, hoi da, hoi. Azpiko lio txangurritua sigalita, ai, ama, Txura eharra zaukan. Eskerrik asko eta jarraitu, holako gauza eharrak iten da goxatu arazten, gudan hoi. Bezarka da hondi bat. Hemen txenion nik hau ese pregitzen, perretxikuak, tempurati pasata, hau ese gehatzen zaizkit, patatak eta atea ditugu, eta hemen txegoziko eta arraia, eta zukin beharrezu maionesatxua, bale? Maionesa edo baratzuri herrian emulsioa deituko dio. Botako zuna da, ontzira, baratzuri buru guztila, bale? Hola, erdibitu, eta gero atera, bale? Bertara. Botatzen zu piperrautza pixkat, esne gaina txorritotxo bat, gero botatzen jozu gatza, eta olilua pixka, gehiagik gabe, bale? Eta gero dana birrinduko zu, bale? Hemen gatza, eta hemen goiara. Vale? Hoi zure kontu, eta nik esan dakua, inberdetena da, haue pregitzen jarraitu, gero arraia egozi eta platera natu. Oso ondo ja, gozia zehazten ezaite. Bai, plater hori ikusita gero gainera, mekatxiz lamar. Earra. Bueno, hauek, ja, azkenekuak hemen di pasa, oso ondo, eta bago aztxerek itxarrak, esan dakua. Bueno, eneko, kontatu, zein da, adibes, gehien saltzen dian liburuak, zen liburu mota saltzituzu? Bueno, esan dezu daneti da kasula, ez da? Denati daukagu, bai, aur liburuak guk asko saltzen ditugu, zatikan aurrei amamazteizkie liburuak behar dut eta gaguien irakurtzeko, egunean zehar, edo zer momentuan ona da, gero eta literatura ere, asko saltzen dugu. Ibon Martin bezala, edo, bueno, denetari daukagu, oza, saga haundi daukagu, denda nahiko txukuna haundia da orduan, liburu asko sartzen dia dendan orduan. Ona dena. Ona dena, eta tendentzian da ona? Bai, esateko bai. Ze saltzen dia gehiago, irakurtzekuak, komikiak, ikastekuak, nik adibidez, nahi gehiago gustatzen zaizkit ikastekoak diana, adibidez. A ber, zatik nik novelak adibidez, esplikatzei zue, ez dakit, itxasontzia sartzeako eta... Gehiagi, bai, luze egiten zait. Eta adibidez, asko gustatzen zaizkit, landarianak, zuaizkanak, animalinak, eta perretxikoanak, ez dakit beti ikasteko hori bai, ez da? Horiek ez di asko saltzen. Gutxi saltzen, ni arraruan, nahi sortu. Bueno, arraruan. Novela eta hori asko saltzen da. Jendeak nahi du pixkate entretenetu egon, eta errexea irakurtzeko, eta... Hola da. Eta gero novela, oie, jendeak ze erosten du, eta gero aldatu alda, o jendeak gero trukien ibiltzen da, edo... Esatzen opari bat, itema dezuta errepikatu baduk esaten dezu. Claro, nik ikusten detena da, ni perretxikoana beti bordakat eta gio azte zei, eta berriro ikustet eta errepasatu ite, eta zuaizkana, kimatu, nola kimatu, zer, sasoitan, baina novela bat irakurtzen dezu, eta ja... Hasi eta bukatu imarrekin. Hasi bukatu, eta gero zeiten aldatu, truke, no? Ez, bakoitzak erabatu etxian, edo, bueno, gero nahi badu paritu zerua, baina normalki gero etxian gortzeitu jendiak, eta... Eta berriro irakurri nahi dunean, edo lagunen batekin truke batin, edo zerbait, ez da? Laguna iraskaldatuko dio, eta bata besteai, eta azkenean, bai, esateko bai. Eta asko saltzen da liburuak, esateko liburu errexoiek asko saltzen dira. Oso errexa dira, gauean jartzen zea, eta disfrutatzen dezu, eta oso ondo. Eta eneko, bakite bai, taierrak bai ematen dituzula, ez da? Bai. Han bertan, dendan bertan. Bai. Ze taier mota dituzu? Adibidez, letterinkoak aurrentzako, letterin egiten dugu. Zer da letterin, zehazki? Zer da, horri batean, zerraien barrastea, desberdin hau letra polit batzuk egitea, sombrak itzalekin, edo lako gauza egiten dituzu, eta gauzak politak egitea. Letra politak, marrasi politak, eta... Ona, eta taierroiek zuk kudatzen dituzu, zuk ematen dituzu, edo... Bai, neska etortzen da, espezialatu dela, letterin egitea, etortzen da, eta beak dirigitzen ditu, eta esateko ondo. Aurrak etortzen dira, eta gero gaina, oparek matezkio gaurre, eta orduan... Eta hau zeiten da, astean behin, astero da kasu, aldatzen juten da, sasoi berezitan, edo... Bai, bilabetetan egiten dugu, gero egin ditugu buru handien tailerrak, ere egin ditugu. Osa, buru handiak egiteko, eta dana? Handia bai goma espumakoak, eta esateko oso ondo. Aurrai ematen diozu, etortzen da, zure aurrakin etortzen zea, egiten dezu, eta eramaten dezu etxea buruareina zuk egina. Superpolita, oza, aurrakin egiten dezu, eta... Eta tailerra bezi izaten dira, arratzaldetan da hola, edo larun bagoiza, aurrea, ez, normaki, batzutan aste barruan, eta bestatzutan larun batetan ere jendeak agian, bai, juna alizateko, ez da? Claro, hola da. Ona. Bueno, geho badakite bai, arrakasta asko dakala iten dituzun sosketak eta bar, ez da? Hoi jendeai guztoko dauka sosketak, eta nahi ere, ez dakit nire ez da gehiago, niri edo behiei.
Nik guztien sosketak itea, jendeak azkenian ere parte hartzen du, eta beti sosketa tokatzen bazaizu zuri, eramaten dizugu oparia etxera. Vale, eta ze sosketa mota dituzu, nola kudeatzen dituzu sosketa? Ba, adibidez, olako jokuak, edo konsolak, edo liburuak, edo baleak egite ditugu sosketatu, edo buruarinak soskatzen ditugu, eske okurritzen dena, sosketatzen dut. Ze ona, Bai, zati jendere Eta sosketa barruan sartzeko zein behar da? Zuen nola, sare sozialetan edo nola... Guri. Nahi du jakin, da nik bai. Guri jarraitu behar digu, Bai. eta gero azkenean egin behar dugu komentario bat edo bi komentario beste lagun bateri, konpartitu bere historietan, Vale. eta besterik gabe horrekin sosketan. Vale, sare sozialetan itean, abetu, nahi jarraitu, bilagunei bidali, eta ja sosketan sartzen da. Eta jazta, bai. Eta jendei asko gustatzen zaio, eta zer dizu bezala, nahi ere gustoka daukat. Zatik, nahi askotan, ez zait tokatzen, gutxi tokatzen zait, eta nina jendei tokatzen. Ja, jendei tokatzia, eta gero etxian jo eraman, da... Hoixe da, eta gero, esate dizute, eskerrik asko, eta esateko oso ondo. Oso polita da, enda batean egon, zatik, guk etortzen den jende guztia oso jatorra da, osea, ez dauka Bai, eta herrikoia, eta bertakoa, eta esan bai. desuna, mantendu inbiar de hori. Ze garrantzitsua da hori mantentzia, jendia izintzea. Hainbat urtean, zenbat komertzio herrian, bertakoak, gaina bat bizilaguna da, bestia osabana da, bestia, ez dakit, herrikoa da, ez da, komertzio zirkularra inbiar de baina, ez da? Denak izautzen geha, eta esateko oso polita dena batean lan egiten, ez asko guztien zaitu. Lehen osan duen bezala, azkenian, hau guk ez badeu mantentzen, gure semek ez dute ez da dendak ezagutuko. Triste izango, Ez ditu ezagutuko, Imaginatu, kale bat, o herri bat, ez dauka, ez da denda komertzio bat, ez argia, nola joango etxea, eske... Bai, eta hori gertatzen nahi da. Osea, gertatzen nahi da. Ez dana konturatzen da, begiak itxita eskalako. Bai, komertzio txikitan erosi behar dute. Batean ostian, komertzio txikitan erosi. Osea, eske hala da, ez dago besterik. Eta jendeak hortan konturatu behar du... Bai, kontzentziatu egin behar du. Konturatu, bai, baina kontzentziatu, eta gero, oparitxo bat nahi badeuin, o zapatila batzuk erosi, galtzerdi batzuk, ez dakit, ez da? Hala da. Herrian erosi, ez da? Hain erresa da, ezin den plataforma handi batean, eta joaten zea, egoten zea berekin esplikatuko dizu, probatzen dezu taila, ikusten zea, dena. Eta, baina, jendeak ez du hain errez ikusten. Ematen du ez du hain errez ikusten. Ja, gero, bai, batzutan, bi xoxagatikan, saldu iten geha, ez da? Eta, ja, baina, guk ere asko ordaindu behar du, argiak, kontribuzio guztiak, langileak, dena ordaindu behar dezu, orduan, hor dago, pero ez da, diferentzia oso, ez dago, nik uste oso diferentzia gutxira zatik egin bat, presioak... Askotan garezti ateatzen zaizu, be kanpoen erosita, ez da? Gero, bueltatu behar dezu, ez dezu probatu, azkenean hori bakoitzak erabakitzen du, hori bakoitzak erabakitzen du, osea, Bai, eta batzutan, garbi dakau, eta igual merkeago ateatzen da, zer gauza, baina, bai, azkenean, zu esan dezuna, inbiar dare, bai, reinventatu eta zugin dezun bezala, taiertxuak eman, gauza berezik euki, ez da? Diferentziatu inbiartzea. Desberdin du, eta jendia zein du, hor dago koska. Bai. A ber, hemen bota gatza, bota esne eta hori, eta ja berrindu inbiar dugu, Vale, oso, no? Bai, gaur egun badator, eta hau ja platera datu inbiar dugu. Hau, jarriko du hemen txe, asaltxuak, ipulinare bai, zo xamurra geratu da nahu egosita. Ze gauza jarra. Pikantea da, o ez? Pikantea? Bai, pixka bai. Pikantea da, hori bota, nahikoa. Nahi gustatzen pikantea, Bai, bota beste pixkat, venga. Eske gustatzen zait, Bai, no? Nire bai, Bai. Gehiagi ez, Gehiagi pikatzen da, hori ez ezin dala hartu, hori ez zaita inbeste gustatzen. Hori ez dauka gustoko. Hau, dena botako jo, pixkat, erdilla? Hori erdilla, venga, erdilla. Eta botako jozu beste hainbeste, olilua. Bestean beste, o pixka gehiago, beste bilatza bat olilua. Oso, no? Gatza bota aldiozu? Bai, bota jo. Venga, basartu birringali bat behian, eta ez moztutzeko bakizu zindan trukua. A ver, zan. Ez moitu gora eta bera, behian euki geldikan, bale? Bai, zema segundu. Bea, jungoa, arrapatzen, baina zeituan beteko. Hone behitu, arraiaik botak kenduko jo. Soberan dakanura, eta behitu hemen, ze gauza indeun, Gauza eharra. Itxaska bragola egosita, bueno, hau gaixua jateko ere, meka atxiz lamar. Ze gaixua, Garbi. Jo trampa pixkatin dugu hau prehitu, eta hori jarri, eta gora etorri gara, baino. Venga, ni uste eta beste puzketa batekin. Bueno, eta etorkizuneako, ze asmo dazkazu? Berdinen jarraitu horre gurrian, ose? Bai, proiektu berria, gauza berriak, liburuak egiten ditu, eta orduan horre desmarkantzea pila bat. Zatik, hangu bakarri ditugu liburuiek, eta orduan jendia etortzen da toki horren bila, eta oso polita da,
Jo, eta zema liburu firmatu ditut. Nik inunien, jendia etortzen zaidan, eta firmatzea esela eta. Eta, Firmatzea liburuak, ez da? Bai, eta nizaten, nik firmatuko dizu liburua, eta bai, eta, Hombre, zu zea egilia. Gurire hemen baten bat uste mazu, sinatu eta utzi beharko zu. Noski, bai, ez ekarri ditut, zentzako, oseak, bai, primeran. Beitu hemen, Ola izango zen Galiziar erara. Olio Virginia gota gainetikan, eta beitu gatza potolua hola tanto pare bat, triki, eta olioakin, agola garbi jateko. Baina hemen nola pixkat. Trampa gustatzen zaigunitia, jarriko jo hemen horrela, adibidez. Hauetako batzuk bazterretikan, bale? Eta gero indeun maionesa berezi hori ere botako jau pixkat. Zeirute zaik. Ja, gozia, Erra indio bakoan. Rezeta honekin, Bueno, jendia animatzeko, nundik noa jun behar du, hola. Nun erosi behar ditugu pari eta jostailu eharrak. Kultur dendan. Kultur dendan. Aitak esatu den bezala, merketa on. Merketa ondo, haitu. Hoi da, garrantzitsua. Bueno, hemen, hola, fin-finatea da, ezin hobia betu, gainetik amotako dio horrela. Garra, Bestei gabe, holaxe, indeu golko platera. Launak, 1000 esker horre bateatikan, eta hiri honea tortzeatik, eta holako gauza txukunak iteatikan. Jarraitu horreneko, eta hurrengo komiki jateatzek genian, etorriak ustea. Venga, oso ondo. Agur lagunak. Eskerrik asko. Zuri, agur.